Arratsalde honen ere, esker mire tortzeratik, gaurkoan turismoari buruzko lehendabiziko gogoeta bat inaiko genuke, eta horretarako gonbidatu dugu gurera Daniel Oltzomendi. Daniel Oltzomendi Euskal Hirigune Elkargoan turismo iraunkorreko arduraduna da. Euskal Hirigune Elkargoa da, Lapurdi Baxi Nafarroa eta Xumeroa biltzen dituen egitura administratiboa. Lehendabiziko aldiz historia, Ipar Euskal Herriko lurralde guzti hartzen dena, eta hor herriko etxe guztiak gaude. Eta egitu da hortan, erran bezala, Daniel Oltzomendi turismo iraunkorreko arduraduna da. Aldi berean, lehendakari ordea, laugarren lehendakari orde, eta gainera izkura azneko auzapeza aspaldiko urtetan. Eta ikusita, ba, Ipar Euskal Herrian gertatzen diren fenomeno ekonomiko, sozial, kulturala unitz, guretako baliagarri gertatzen direla, bertze batzuetan ere ekarri izan ditugu Ipar Euskal Herriko autetxeak eta ordezkariak, ba, hainbat gogoetai, hainbat gaiiri buruz sogasteko, gartuan, jarri dugu turismoari buruz mintzatzeko, pentsatuz, badugula hortik zer ikasi eta badugula niko egitura iduritsua gauza batzuetan, bertze batzuetan behar bada ez, baina iduritsu izan daiteke nortek ikasteko eta gero guk baztenen indarko dugu gure gogoetaldian. Enekin ez duzu eberba ezer ikasiko, baina partekatuko dugu buskat gure gure egoera, jakinez, esplikatuko dut zertan giren eta zein nahi dugu egin, zen eta egitura berria da, eskual herri hirigunea, eta ordean, piskat panorama esplikatuko dut, eta gero entxatuko niz ere partekatzia gure kezkak zoin diren, zen eta EH Baieko kide izanez, pentsatzen duzue, turismoaren ardura, ez dut eranen zepo bat bezala dela, baina pentsatzen duzuen bezala, badira gogoetak eta berzare munduan ere ibiltzen ditugunak. Bo, behaz, panorama horren esplikatzeko turismoa mailan, bo, behaz, badakizue herri elkargoan ehunta berroita hemezortzi herri badirela, ara? Eta izura azme da herri tiki bat Donibane Garazi eta Dona Paulen artean, ara, berreun biztan lehena, ordean ikusten duzu, argunt tipiak. Eta leheno, 2017 aintzin, baginituen herri elkargo tipiak. Hamairu herri elgarrekin, ara, hoita hamar herri, Sibiruan, eta abar, eta abar. Bo, hamar lurralde ezberdinak baziren, eta bateratu gira, behaz, 2017. Eta hor, aldaketa handi bat izan da, zen eta politika guziak, eskema guziak, ikuspegi guzia begiratzen da orain iparaldean mailan. Ara, eta hori inoiz etzen hola pasatu, eta horrean pentsatzen duzue, guretzat, herri tipietatik, orain egira Baionako arduradunekin, Miarritzeko arduradunekin, eta izan da, 2017 jadanik ni autetxi nintzen, auzapez nintzen, 2008 gioz, auzapez niz izura azmen, eta herri elkargoa hasi delaik, jadanik astapenetik ara turismoan banuen ardura, eta behaz ikusi dut, pixkanaka, nola antolatu gire. Bordean, zaila da zen eta turismo mailan politika hortan, politika hori da eskumen bat, kompetentzia bat, eskumen bat partekatua dena. Erre nahi baita, eta hori frantses legeak du hori pentsatu, erre nahi baita frantses gobernuak badu politika bat, turismoaren politika bat, eskualdeak badu ere, ordean denak lotu behar dira, baina eskualdeak badu, departamenduak badu, erren abeita eskualegia gehi biar noa, paue eta lugalde hori, eta gu ere badugu eskualegi irigune elkartean, badugu ere politika bat. Ordean pentsatzen duzuen bezala, tirabideak badira, eta bereziki departamendua mailan. Hara, zen eta eskualegia antolatu haintzin, iparaldea antolatu haintzin, departamenduak zuen, denak kudeatzen. Eta turismo bulegoak baziren Garazin, baziren Dona Paulen, baziren hemezortzi, baziren orotara. Eta hemezortzi turismo bulego
horien ardura edo egitura mankomuna zen departamentukoa. Ordean gu etorri gelarik, eskualdun egitura bezala, hor izan dira, ara, etzen denak, bon, behar da, emeki-meki impusatu, behar da, emeki-meki erran, ez, eskolegia lehenik, eta gero antolatuko gira, baina eskolegiak badu bere egitura, eta bere aharak orain, eta behar du, bere politika eman. Behaz, bon, biziki fite egiten dut, hemen esplikatzeko, bai, hemen esplikatzeko, bost herriek, eta hor ere Frantziako espiritu berezia da hori, alere, zen eta eman du, posibilitatea herri batzueri eskumen hori, turismoaren eskumena, beren gain atxikitzia. Egan abeita, Angelu, Bidarte, Miarritze, Kambo, Hendaia, beren egitura badute, eta egiten dute beren lana, beren aldetik. Ara, beren aldetik. Bainan, hor ikusten da hori, bainan turismoaren garatzeko gaitasuna herri elkargoan mailan da. Ordean, eranduzun bezala, Joseba, herri elkargoko president ordeaniz eta turismoaz arduratzeniz herri guzientzat, ara, estrategia adibidez, aipatuko dugu, estrategia, turismoaren estrategia adibidez, hor, guk dugu kudeatzen talde batekin, ara, badugu talde bat, baina gere promozionia egiteko, bakizue, promozionia egiteko, gu sozioprofesionalak deitzen ditugunak, erren ebeita aktore turismoan aktoreak direnak, Angelukoak Angelun egiten dira, Bidartekoak Bidarten, Miarritze, Kambo, Hendaia. Ara, hor bada bitxikeria, hor lehen bitxikeria, eta ordean, gure lana, ene lana da, egaitia, bombe, lan egiten dugu, zueki lan ere lan egiten dugu. Ara. Eta beste, ehunta berroita hamabi erri gai baiona, doni bane luitzune eta abar, denek bat egiten dugu. Ados, bainan, ez da estrategia, estrategian koherentzia bat emaiteko, behar dugu denak lan egin elgarrikin. Ara. Bon. Hor bada lehen, zaitasuna. Hor, hori esplikatzen dugu, eta departamendukoa, erraiten nuen bezala, departamenduko kontseiluaren eta adar bat bada behaz arduratzen dena. Bon, fite pasatuko gira, beste gauzen esplikatzeko. Zuzendaritza batzordea, pasatzen iz, pam-pam, gure misioak agera, ara, hemezortzi agera gune badira, eta gehi udan baino beste toki batean. Ara, behaz merkaturatzea ere, bon, ara, lan egiten da, bon, aktore koordinaketan, lekuen kudeaketa eta bisita komentatuak, bon, hori egiten diren gauzak, baina ez da hori garko solasa. Gure antolaketa, bon, Siberua, Baxenafarroa, Aturri Lapurdi egualdea, ikusten duzu, Doni Bane Luitzune, Espereta, Sara, gurekin dira. Eta bai, president ordeaniz, eta egitura horren ere lehen dakarianiz. Koherentzia buskat emaiten du, behaz. Bon, hola da, behaz, tak, bon, hori, aipatuko dut. Gero, zer egin dugu denboa laburrez? Denboa laburrez, 2017an behar zen, deiak kudeatu eta denak elgarrikin bulego bakar bat egin, turismo bulego bakar bat egin, eta bergauza egin baduni bane luitzunen edo atarratzen, ara, edo maulen. Bon, hor eman dugu denbora, mapa turistikoa eginda, behaz hor ere lehen aldikotz, ikusten duzuen bezala, tek, lehen aldikotz bada iparraldeko mapa, leheno arrunt zatikatua ginen, eta Doni Bane Garazi ez zuen proiekturik 80 kilometretan zen Dona Pauleko gunearekin, eta gutiago ono Doni Bane Luitzunekin. Horretzen, behaz etzen batere koherentziak etzen harrimanik, berda, erran den bezala. Mapa horretan zer ganezake aldatu dena, piskat, lehenoko izpirituarekin,
da, alere, kokatzen dugula iparraldea eskualirria mailan, ara, hemen ikusten da, mapa hortan, eta hor ere, gauza tipi bat da, baina leheno etzen egiten hori. Ara, gauza tipi bat da, baina beste gauza bat ere elkar etxe egiturarekin egin dugu lau haizetara gida bat, eta lehen aldikotz egin dugu jaz eta goita 2020an egin dugu behaz gida hori, eta lehenik behar ginuen ikusi ha, onartzen zuten ezen, eta gure helburua izan da biztan dena turismo iraunkora egitea, eta behaz paperak, animare, gidak eta bar, behetitzea. Ehuneko berroita hamarrez behetitu da gure paperen eta ibiltzea, eta hautatu dugu behaz egitea gida bat, eta hor ere, gida hortan, aipatu dugu behaz, izan dadin leheno gidak egiten ziren, bakizu, kostaldeko edo paiseko edo bordaleko norbaitek egiten zuen eskualerriko gida bat. Behaz, nola esplikatu eskualerria hango ikuspegiarekin. Eta hor, politikoki lortu dugu, ona arraztia, eskualerriak behar zuela, eskualdunek behar zutela kondatu beren eskualerria. Ara. Eta hor aldatu da, zen eta elkar ikusten ezagutzen duzue, elkarretxea, eta interesgarria zen guretzat, behaz, eakustia eskualdunek arrera segitzen zutela, baina eraiten zutela, hara zoin diren gure tokiak, zer den gure historioa, ara, zer den gure laborantza eta abar, mezuak pasaraziz. Eta ez erganez, etorri nahi duzuen lekurat, edo ez da gure eskualerria gola da, hori partekatzen dugu, baina partekatu, baina kodigo edo kodo batzu behar dituzue jakin, ze pasatzen den eskualerian. Ara, eta hor, gida hori interesgarria izan da, zen eta kostaldean eta ez zuten ohidura hori. Ara, beti numeiteko edizio etxeak egiten zuten, eta hor, bon, hori interesgarria izan da, eta ondoko urtean hori edatuko dugu, eskuaraz eginen dugu, bat, ados, eta ere, espainolez, ere, ara, itzulpena egina izanen da. Behaz, hor ere nahi ginuen ikusi, jadanik iparaldean martxantzen ez, eta gero eskuaraz eginen da, eta beste urtean, behaz, hedatzeko eta partekatzeko. Gero webgune bat, hor ere, guretzat lan handi bat izan da zen, eta webgune bakar bat egitea, zometzuek atxiki nahi zuten, eta abar, eta behar zen esplikatu, ez, eskualerria. Paraldea egiten dugu, zuen herriko txeko webgunetan atxikitzen duzue turismoaren, zuen lehioa, edo zuen posibilitatea, baina hor behar du lotura egin eskualerriko, iparaldeko web gunearekin. Hor ere izan da lan bat. Ere, erran, entzatzen gira, behaz, udalbiltzarekin egitea proiektu bat, nun lau uartiri bat egiten duten, bat dute, jadanik, harreman bat hor, lau uartiri, herriak, eta lurgida behaz hortan helburua da telefonako aplikazio bat ukaitea eta informazioak izaitea eta harreman hori bide bat bezala, Compostelako bide bat bezala izan dadin, eta zen eta pentsatzen dugu alere behar dela jender proposatu eskualerian duzue ezagutu, egin mugaz gaindiko ara, pixkat, lau egunez posible da hori egitea, eta gai bat interesgarria bezala. Baina behar ze proposatu, ebe hementik abiatu eta hori egin, eta bar. Hala, hor lan, entzatzen gira lan egitea, eta, ez, eta lan egitea, eta ere, entzatzen gira hor ere, udalbiltzak lurgida hortan egiten du, herri bakotxaren zat, pentsatzen dut ezagutzen duzuela,
Zerro, herri bakotxaren zat, zer den herrian, zer den egiteko, eta iparaldeko partearen zat, turismo bulegoko kideek laguntzen dute informazioak emaiteko, eta aplikazio hori egin ahala izan dadin informazionekin. Hara, emeki, puskanaka, aplikazio hori ezagutzen duzu hori, lurgida, puntio haus? Bon, ara, ez da berba ono ezagutua zen, eta ono behar du, urratsak behar ditu ukan aplikazio onbat izaiteko. Hara, puskat, bon, horren erriteko. Gero, bon, ara, hortan ginen, eta azkenik gure asmoa, karrazi nahi ditugun bizitarien bila joan nahi dugun leku eta unean kokatu, epe luzeko logika batean, lugalde antolamendu eta biztanleen zerbitzua ustartuz. Ordean, hor, esaldi hori pixkat lotura egiteko gure estrategiarekin. Ordean, lehen aldikotz, ari gira estrategiaren iskiatzen, egiten, egon, pausatzen. Eran nahi baitu, nik uste dut orain arte turismoa iparaldean eginda, bakizu, ipar horratz edo, bai, ipar horratzik gabe. Egan nahi du, jendea nahi du ondartza, be, etortzen da ondartzat, jendea etortzen da, bai, etortzen da, be, ze nahi du jendea, bai, holako apartamenduak eta, bom, ora, egin, eta nik pentsatzen dut, orain arte, jendek zutela, erraiten ze turismo mota nahi zuten, ara, eta nix senditzen dut, ora, eta ordean, be, nik uste dut, etzela eskema, ba, hori segur da, etzen eskema orokorik, ordean, baziren, herri batzu, joiten ziren Japoniarat egitea promozioa, adibidez. Edo Ingleterat, edo, ara, Madriden, ba hori norbalda, baina edo zoin lekuetan, ara. Eta ordean, etzen koherentziaik, ara, bakotxak egiten zuen nahi zuena, eta kostaldean, biztan dena, kokatu da, behar da jakin, eskualeriko, departamendu osoko, hartuz, paue eta denak, departamentuko osoko turismoaren aktibitateak hiru laurdenek kokatzen dira eskualerian, baina kostaldean. Ara, hori da. Bo, behaz ikusten alduguna da, barnekaldean ez da gauza hondik, eta aipatuko ditugu gauzak, badira kostaldean kokatzen dira, metatzen dira, eta orain, hori segur da, orain sobera jende bada kostaldean. Kostaldean, sobera jende bada, eta guai muga ari gira gainditzen, eta orain, guai behar da, zinez, estrategia argi bat eman, eganez, jara, ze nahi dugun, ze turismo mota nahi dugun. Eta estrategia horretan, gu iten duguna, antolatzen duguna, behaz hori kudatzen dut talde batekin, gure helburua da, erraitea, turismoa ez da politika publiko bakar bat, ara, da politika publiko bat bestekilan uztartzen dena. Erre nahi baita, ezin da aipatu turismoa, ez palimadira etxe bizitzak aipatzen. Erre nahi baita, nik egiten dut, turismoa, nik ez dut, podererik ez dut, behar dut lan egin, etxe turismoaren lekua alokatzeko tokiak, behar dut etxe bizitzako arazoarekin konpondu. Garraioak behar dut garraioen politikarekin antolatu. Laborantza, behar dut agriturismoaren neke zaritza behaz, behori behar dugu laborantzako arduradunekin mintzatu eta lan egin. Eta abar. Eta hor, estrategia, guk egiten dugun estrategia, lau ardatz nagusi ateratzen dira, argitu behar ditugunak, da, ze turismoa garraioari buruz, ze turismoa etxe bizitzari buruz, ze turismoa naturari buruz, erran nahi baita espazioak,
natura izan dizten ondartzak edo mendiak, ara? Ber problematika da, problematika mankomunak dira, jendeak etortzen, ez kasu egiten, zer nahi egiten, aipatuko dute gero problemak ditugunak, eta laugarren, eta horre sartzen da ere ondarkinen kudeatzea, urain eta ara, berriz ikustea eta abar. Eta laugarren ardatza dugu arrera eta zer nahi dugun. Ara. Behaz, orain ari gira bilkuraz, bilkura egiten, eta ze ateatzen da. Ba, puskat, asmoa ginuena, baina baditugu espertak, bordeleko espertak etortzen dira. Be, interesgarria da zen eta gure helburua, ene helburua da, errana aztia bordeleko espezialista hundier, gu pentsatzen duguna. Eta berek erranik, hobekio pasatuko da. Hori da, gu ez dakit hemen nola pasatzen den, mena estudio bulegoak gu pilaka lan egiten dute, eta bakarrik da, zuk nahi duzun, erran nahi dizuzunak, hobeda pasaztia hitza, eta hek esperta gisa erraiten dute, bai, bada problema etxe bizitzarekin guk senitzen duguna. Bon. Ordean, ze pasatzen da gure iparaldean. Garraioer buruz, hor ere, biztan lehen bi erena kostaldean kokatia da. Behaz, garraioak antolatia dira han. Eta gure herri elkargo tipietan, gure herri tipietan, ez ginuen garraioa aipatzen, otoa takiko. Eta ordean, erraiten da, ipar eskualeria ikusten delarik, ikusten dugu, beranta badugu. Badugu, hoita hamar urteko beranta garraioen eta politikari buruz. Ordean, hor ere, zer egin, simple da, baina beharko da zehazki landu, da, biztanleendako garraioak hobetu, barnekaldeat ere segurtatu politika hori, eta ez dugu ezer eginen turismoaren zat, inen dugu biztanleena eta biztanleentzat, ara, eta biztanleendako edo biztanleentzat ongi diren gauzak partekatuko ditugu, baina biztanleena ez dugula ezer eginen turismoaren zat, baina hor badugu biziki egiteko, jendeak gure garraioak hartzeko, zen eta egin dugu diagnostiko bat, eta jendea etortzen da frantziatik, bereziki, ikusiko dugu gero, frantziatik bereziki, eta erdiek nahi lukete ez otoa hartu. Odean ikusten duzu, barnekaldeat etortzen bali badira, hasteko otoa hartu ez nahi duenak, ez du balio barnekaldeat etortzea. Hori garraioentzat, fite egiten dut eta gero mintzatuko gira, partekatuko dugu. Etxe bizitzari buruz, hor marrak gorri bat pasatu dugu, eta nik egiten dut garbiki, ez dugu turismoa eginen, ni hasteko ez dut sustengatuko turismo bat, kanporat gure biztanleak, gure eskualdunak, kanporatzen dituenak, ara? Zen eta gertatzen dena kostaldean da, jendek, guai, saltzen dituzte kristoin presiboak emendatu dira, eta jendek, ara, saltzen dituzte, eskualdunek dute saltzen ere, hori ere, berda argi eran, saltzen dituzte, eta kanporatzen dituzte, biztanleak, zen eta orain, balio du, ekonomikoki, Airbnb eta plataforma horien bidez alokatzen dituzte, eta egiten dituzte kristoin diruak. Eta hor bada arazo bat, zen eta turismo mailan adibidez, lan egin dugu etxe bizitza politikarekin. Zinez esku. Eta landu dugu ikerketa bat, zen eta etzen zenbakirik. Ez dakit hemen, gu ez da observazio gune bat, ez da egitura bat, nun ikusten dugun zepesatzen den. Eta gu landu dugu hori, behar da demoa, bestan dena, eta hartzen bali madira, kostaldeko hoita lau herriak. Hoita lau herriak, bada zonalde bat da hori, Frantziak egin duena.
Hoita lau herriak, eta biztan dena, bereziki kostaldekoak. Etortzen da, Basusari, ara, piskat, barnekaldea, kostaldea egoiten da. Nun, hainiz jende kokatzen diren. Eta ikusten da, hor, bo, fite iten dut, hor, ikusten da, hameka, mila leku, bizitzeko lekuak, badira, alokatzen direnak, lau hilabete, baino gehiago, plata, Airbnb plataforma horietan. Harri-garria da. Egan nahi baita, hor berian, badugu, hamar mila bizitzeko toki, turismoan egoiten direnak, ez direnak baita ezpada profesionalak, turismoan, eta gure asmoa da, gure asmoa, naiz eta turismoa zarduratzen izan, erraiten dugu, horiek behar dira, ateratu, puf, ateratu, eta etxe bizitzak behar dira, etorri gure eskualdunentzat. Eta hortako, ari gira, arau batzu lekean ezartzen, bada posibilitatea, entzun duzue, Parisen, Bordelen eta hasi dira, behaz, bada posibilitatea ereitea, ebe alokatzen duzu plataforma horietan, bainan hori egiten bali moduzue, behar duzue beste etxe bizitza ukan, eta hori urte osorako alokatzen dena eskualdun bati. Hara, konpantzazioa deitzen dena hori, eta biztan dena hori lekian ezartzen bali bada, erra nahi du, hainiz jendek ez dute bi tokirik, behaz ezin dute egin. Hara, hori da, argi behar da izan, eta gu, eta hor ari gira negoziaketa herriek ilan, zen eta adibidez Baiona herriak nahi du, baina Angelu herriak ez du nahi. Hala, ordean behar dugu erran, hasten gira zonalde batzu egiten. Hala, nun etxebizitza, bigarren etxebizitza hainiz badiren, eta hortan gira. Lan hortan gira, errena ebeita, behar dugu oztopo bat eman fenomeno horri, zen eta hainitzez emendatu da. Hor, hamar urtez emendatu da euneko hoita hamarrez. Hala, fenomeno hori joiten da, sobera azkar da, eta hor, tantxio handiak badira, hilabete untan hogeian izain da manifa bat, erraiteko aski, ezin da tokirik bizitzeko atzemaiten al eskolegian, ara zinez bada arazo bat. Zinez bada arazo bat. Barnek aldean ez da berdin. Baina hor ikusten da, etxe bizitzari buruz, hor badugu zinez lan handi bat emaiten duguna, horren orekatzeko eta gauzak mugatzeko. Hala. Gero, hirugarren ardatza, edo hirugarren legoa, errandugu espazio naturalak. Bon, hor ere, ukandugu, COVID-a horren ondutik, ukandugu kristoin arazoak mendian, jendia, tope mendian, biltzen zen. Baina ez bakarrik turistak, gu ere, mehena jendek, sekulan mendirat joan etzirenak, eta hemen bezala, mendiak badira, baina mendiak badira tropak, ardiak, behiak, eta abar, eta jendek, nahiz eta eskualdunak, baina kostaldekoak, da mundu berri bat, hentzat. Da mundu berri bat. Eta hor ukan dugu, behar zen gauzak kalmatu zen, eta urte batez, ora, zer nahi izan da, adibidez, bidarrain eta abar, izan dira jendeak errekan, ehunka, otuak lehroan bide bazterian, eta etzen sekulan hanbeste izan. Ara, eta babatean, umain bat bezala hartu dugu hori, entzatu gira pikat antolatzea, eta hori zen 2020an, eta aurten, udauntako, egin duguna, interesgarria da, zen eta herri elkargoak ezin du denak kudeatu. Menain, iniziatiba ezberdinak izan dira. Eta iniziatiba bat aipatuko dut, gu egin dugun iniziatiba izan da ibilaldien gida. Gana behita, ibilaldiak gu herri elkargoan mailan
antolatzen ditugu, erra nahi baita guk ditugu ara belarrak mozten eta abar, ara herri elkargoak du ditu ibilaldi horiek kudeatzen, eta eskoleria mailan kudeatzen ditu are, gutxi gura bera ehun bat. Ara, latoen uita amairu, mena bon, ezin du, ehun bat. Eta hor, entxatu gira, erraitea, gida horietan, erraitea, eskoalegirat etortzen balima ziste mendirat, kasu. Toki bat da, nun laborantza bizi da. Nun bizi den, tropak biziki fragilak dira, gero sakurak atxiki, eta abar, eta abar. Eta hor egin dugu lehen horri aldeak ziren kasu, hola ibili, ez hori egin, eta abar. Ara, entxatu gira, zinez hori egitea, eta sustut erraitea, ez beti bertokira joitea, zen eta ezagunak dira lagune, denek ezagutzen dute, eta milaka han metatzen dira. Edera da, baina badira hainitz guneak, eta horren txatu gira, gure mezua zen, ez hara joan ziste beste toki batzutarat, eta esperientzia interesgarri bat ukanen duzue, han harrimanetan sartu, jendekiran, eta hobeto izanen da zuentzat. Hara, entxatu gira horren itea. Gune batzu, baiguran adibidez, entxatu gira hor antolatia izan da, mesulari batzu izan dira, erren nahi behita jendeak pagatiak, bai laborarien edo hartzainen tropen zaintzeko, ara, piskat, ara, ere segitzeko, mena ere hartatzeko, patak berriz egin, eta abar. Eta ere mezulari ziren, erren ebaita, jendea etortzen zelarik, joiten zen, kasu sakura, sakur hori ez da estekatzen duzu ez, eta beti jendek egiten dute, ba, bena, enekin egiten da, zanguetan egiten da, bena, ez. Tropa bat ikusten bari madu, ez da zanguetan egonen, eta ez dakite, ze gertatzen den. Hara, eta pixkat, mezu hori pasatzeko. Zen eta, beti adibide hori hartzen dut, baina harritu nintzen gertatu zelarik, zen Sarako mendian, Lizarrietan, bada jendea, bada ostatu bat. Erraiteko nola jendea, ez da laborantzatik, zomeitzuk biziki urrun dira. Eta baziren sasi jardiak. Mendiortan, hara, bazen Asuria, Asuri bat, biztan dena, bere amak gorde zuen sasi baten pian, eta norbaitek pasatzean ikusi zuen Asuri hori, hartu zuen, eta ekarri zuen ostaturat, errenez, harrapatu dut eta salbatu dut. Wow! Hara, ikusten duzu, harri-garria da, hola da. Ez daki zer den laborantzako mundua. Eta uste dut hor ere lan bat egin dugu laborantzako politikarekin, zen informazioa edatzia eta laborantzari buruz. Hara, erraitea kasu, eta gero ondartzaindako, hek ere gaiten zaukuten, baimena kasu, zuek mendia aipatzen duzu eta ongi, baina guk ere bat ditugu arrazoak. Berra arrazoak ditugu ondarkinekin eta abar baditugu arazoak, eta hor kampainak egin ditugu, bakizu, publizitate bezala, kampainak egin ditugu, eta nik uste dut behar dela, nola egan, behar da, edo zoin iniziatibak egin, ez gira sekulan aski izanen, mezu horiek pasahazteko. Eta erraiten duguna ere, da, feni hasteko pentsatzen dut hori, ez da bakarrik herri elkargoak sartzen duen langile bat udarentzat, ez da bakarrik, ez du bakarrik horrek egin behar. Baina zure etxerat, zuk jita edo gambara bat balima duzu etxen eta herri zibitzen balima dituzu, zuk ere baduzu lan bat egiteko eta mezu hori pasahazi behar duzu. Hara, erraiten dute eta egun joaneniz mendirat. Mendirat? Kasu, mendian ez da nola nahika egiten. Zen eta ikusten dira, publizitateak, liburuzka batzutan, joan zaitezte mendian, libro izan entzira, libro, ez da gune publiko bat, gunea pribatua da, gure herrien
herrien lurrak dira, edo laborarien lurrak dira, bat egiten dutera, baina ez da libre, ora, ez da askatasun osoa, ez, behar da kasu egin, besten tokietan zirezte. Eta ni pentsatzen dut eskolegi osoak edo jende guziek behar dutela hori egin. Gena baita gu, ni ere joiten balimaniz ibilaldien egiterat, bai, eta norbait ikusten balimadut zakura ez estekatuik, behar diot egan. Hala, ez da arduradun batek, beti arduradun baten beha egon behar, ez, erraiten dakot, ez, menen zu eskolegian zira, hemen ez duzu hori egiten, hala, eta kitio. Horren, hala, hor ere badugu lan bat, eta laugarren saila, edo ardatza, edo lan hildoa, da agera nola egin. Eta hor ere, ateatzen diren gauzak dira, agera eskualdun guziek, agera behar lukete jakin iten, zen eta turistak ez dira beti kanpo edo urgunetik etortzen direnak, gu ere bilakatzen gira turistak. Hara. Eta eskolegian ere, hara. Eta ordean, hor, eta gizarte zibilak du hori azpimarratu, zen eta badugu garapen kontseilu bat, barnen dena, eta lantzen duena strategiak gurekin. Eta hek dute piskat azpimarratu, eranez, baina jendia behar da formatu. Eskualdunek berek, gero eta gutxiago ezagutzen dute eskolegia. Hara, eta hor lan handi bat bada horren egiteko. Egan nahi behita, zendako ez, eskolekin, zendako ez, ara, eta uste dut, denek gure partea badugu, horren egiteko, zen eta beti badugu eskolegia, nik maite dut, zuek ere maite duzue, mena ez dakigu, dena, badugu zer ikasteko, edo historia mailan, edo natura mailan, edo laborantza mailan, afe, beti ikasten da. Eta hor, behar ginuke, hori dinamika hortan nahi ginuke sartu, egan nahi behita egan, turismoaren izenean, menan beste arlo politikoek ilan, antolatu formakuntza batzu, nahi duten entzat, formakuntzak, ara, gauzen, ara, jakiteko eskolegia horbeki ezagutzeko. Eta ere, hizkuntza. Eta hizkuntza, zen eta harrera hori aipatu dugulaik, da, eskolegia ezagutzia, eta gai izaitia eskolegian kundatzeko, biztan dena. Baina bada ere hizkuntza. Eta hainiz jendek, egia da, eskolegira tetortzen bali madira, nik pentsatzen dut, hor badugula aukera, esplikatzeko, fen kanpoko jendeak etortzen dielarik, badugula aukera esplikatzeko gure borrokak. Hara, ni pentsatzen dut, militantzia egiten aldela ere turismoaren bidez. Uste dut, ni hor badugula aukera interesgarri bat, zen eta jendia etortzen delarik lasaia da. Lasaia da, opor denboretan. Eta hor, idekia da, gauzak eguneroko ezagutzen ez dituen gauzak intzuteko. Eta nik pentsatzen dut, hor interesgarria dela. Hor aipatzen alda, bai, bena hemen, bada, bada eskual moneta, bada eusko, dirua, horrek ilan, sartuko zirezte harremanetan tokiko jendekilan, ara, biztan dena ipatzen aldugura gure hizkuntza, frantziaikilako gure borroka, gure arazoak, eta hor uste dut gai direla intzuteko, eta ondotik, eskualertik kanpo joiten dielarik, beste ikuspegi molde batekin joiten aldira. Ni esperientza hori, autetxi izan aintzin, banuen ora erakasleniz, eta egin nuen formakuntza bat, bakizu, mendiko gida bat izaiteko. Ara. Eta ukanditu talde batzu, eta nahi zuten jakin, ikastola zer da, abai, eskolaz ikasten dute, eta nola da gero bigarren hizkuntza indako frantsesa untsa ikasten dute, eta bai, orain badira, bestia bezala egiten dute, posible da, ara, nahi zuten jakin, ze pasatzen zen eskolegi hortan. Eta ordean ara, asmoa da, piskat, turismoare baliatzia gure eskolegia kundatzeko, eta hor erraiten ginuen ere, arlo hortan,
Gio badira, eta hilerrak tipiak antolatzen ditugunak, eh? Ez direnak pasateak ono, nun konkretuki ze proposatzen dugun, berko da iskiatu eta adostu. Baina izpiitia da, arere, erraitea bai, aukera hori hartu gehiago jende formatzeko, hizkuntza jakusteko importantzia, eta mezuak pasarazteko. Hora, hori... Hori importanta da, bon, behaz, lau arglo horiek. Eta gero, lau arglo horiek, piskat, xapel bat bezala kudeatzen dituen politika, eta hor ados gira, ez da arrazurik izanen, eta beharrezkoa da hola, mena urte dut mundu usuan, da turismo iraunkorra batean. Erren ebeita orain, urbileko jendeak, joan, bisitarien, ara, erraiten ginuen, ekarrazi nahi ditugun bisitariak, ebe nahi ditugun bisitariak izanen dira, ebe urbileko bisitariak, tokiko bisitariak. Eta hor lehen aldikotz, eta hori argigarria da. Erraiten nuelaik leheno bakotsak egiten zuen nahi zuena, ne hori etzen etortzen hegoaldeat. Ara, etzuten, eta orain, argiki erraiten dugu, nik erraiten dut, me hiru milun jende bat dira. Eta iten barima da horbileko ara borobil bat, Zaragoza hartio, Bordele, Tolosa, 10 milun jende bat dira. Ni pentsatzen dut, aski dira. Aski, bada, tokiko aski jende, tortzen dena ez sobera kilometrak egin gabe, ez du balio joitea orain, ni pentsatzen dut, Ingleterat kanpainak egitea, ez du zentzurik. Etortzen bari madira, biztan dena, ongi etorri. Baina gu ez dugu gehiago dirurik eman behar, ara, horako toki batea joiteko. Ara. Eta hori da, piskat, lekian ezagri nahi duguna da, turismo iraunkorra bat, eta bereziki beste politikarekin ustartuz gure turismoaren politika. Zene eta ezin da posible gehiago, pentsatzia, edozoin jendea etorra azten aldela, eta ondarkinak tratatzeko ara, fres edo gosta handi hori, Nokdu hartzen, eskolegi osoa, ez, berko da, alere, hori kudeatu. Ezin da kutsatu, ura kutsatu, eta abar, berko da, memento atez, erran, ez, behar dugu, mugatu, behar dugu, horrekatu turismoa. Eta, ordean, kostaldean ageri da, gutxiago beharko da izan, ara, denek ez dute hori intzuten, baina gutxiago beharko da egin, eta hartan ez da dudarik. Eta barnek aldean, beharko da, eta hor ere beste egiteko manera bat da izanen da, barnek aldean, badira guneak nun turismoa garatzen alden. Baina behar da jakin, lurraldeak nahi duenez. Eta nahi bali madu, neortu zomat. Adibide konkretu bat hartuko dut. Baigura mendia. Bo, badira, ara, bada laburantza, bada, guai, parrapantak, guai, bakzu, galak, badira, bo, edo zoin gauzak egiten dira. Eta hor, ebe, erraiten ginuen, eta herri elkargoak du kudeatzen. Behaz, ni naiz joiten harat. Eta nik erraiten dut, mena, aparkalekua berriz egiten da, aparkalekuak eta ere tokia. Berriz, tokia berriz egiten da. Eta hor, adibidez, ebe baiguran, azparneko gune hortan, nik erraiten dut, mena ez dut nik erranen somat jende nahi ditu zuen, ez dugu baionatik, ez du neokek erranen somat berden, zuek duzue erran behar, mendi hortan, baigura mendi hortan, somat jende posible da soportatzea. Ara, soma jende, erraiten duzu, ehun, berreun, hirueun, berda zenbaki bat. Nik erraiten dut, berda zenbaki bat. Eta lau ehun balima dira,
Me lau egun, da, somat aparka tokiak. Aparka lekuak. Somat, be, nahi dituzue, ara, lau egun jende pentsatzen bari bada, lau egun jende gutiago da. Lau egun jende, pentsatzen alda, ara, autoa, lau jendentzat, ara, egun, ara, auto aparkatzeko tokiak, eta hortan egoiten gira. Eta erraiten dugu, nik uste dut, memento batez, posible izanen dela, eta hortan dugu pentsatzen, memento batez, posible izanen da, erraitea, eta bai, badira tresnak hortako, eta turismo buleguak uste dut hortan duela bere lana, erraitea, edo pano batzutan edo, be, toki hortan, sobera jende bada. Ez da aparkatzeko posibilitateik, sobera jende bada. Bestenez, jende etortzen da, nunai jartzen da, eta ezin da, eta jendek ez dut, ez dute, ez dira bizitzen al. Zen eta adibidez, itxasun adibidez, ebe, baziren jendeak, be, beren otoa ezartzen zuten, eta laboraria, etzen ateatzen al traktorarekin. Ara, nola posible da pentsatzia otoa ezartzia, ora, pasaian, pasaian. Eta hor ikusten da, hor behar da egan, no, me, han ez duzie, ez da posibilitate, debekatua da han aparka lekua edo han ustea otoa, behar duzue aparka lekuan ezartzia, eta hor nik pentsatzen dut memento batez, beharko da egan, bo, me, ara, izain dira zigorrak, ez pari ma duzu errespetatzen. Eta lehen aldikotz, aipatzen dugu hori, muga. Aipatzen dugu, toki bat, erraiten alda, ez zirezte joiten, zen eta otoa hanbeste leku badira, eta hortik gehiago barima da, edo gaizki usten barina duzu otoa, ebe zigor bat ukanen duzu. Eta hori zaila da, zen eta mendira joiten zielarik, pentsatzen duzu, ni nahi dutana egiten dut. Bon, gero, mendibatat joiteko, badira gune ezberdinak, eh? Ara, behinan, turismoaren zat antolatuak diren guneak, hor behar da, ni pentsatzen dut, behar dira mugatu, eta egan, be ez, egun hor, sobera jende bada, be, zoaz beste toki bateat, eta proposatu beste toki bateat, eh? Ara, behinan, beste adibide bat hola kudeatu duguna aurten da, Olzarten, Sibiruan, kakueta zerratua da, behaz jendea, ehun mila jende pasatzen da, alere, eh? Kakuetan, kakueta tokian. Ehun mila jende biziki da. Eh? Olzarten, zubia, joiteko, bada ibilaldi bat, ezagutzen duzu berba, joan gina egiten da, eta jendea hor egiten da, ez du itzulia handi bat egiten. Bo, hor, hau zapeza, aspertia zuen zen, eta zen eta otoguziak, badira urteak eta urteak hola dela. Lehen aldikotz, aurten, garraio sendikatarekin, herri elkargoko garraio sendikatarekin, ezagri dugu lekian, ara, autobus txipi bat, eta horren egiteko, afen, ara, atarratzetik, jendea, atarratzen aparka lekuak ezagri, atarratzetik egin, autobusa ezagri, larraina hartio, eta horre, oastian erraiten nuen, ez da bakarrik turismoentzat egin behar hori. Hori egin dugu, nahi bauzu, ebe mauleko autobusari lotzeko zerbitzu bat, eta larraintiarrak hartu dute autobus txipi hori ere joiteko maulerat edo atarratzat. Ara, eta hor, bo, hor konten nintzen zen, eta hori pixkat azken mementoan egin dugu, lortu dugu hori egitea, eta arere auto gutiago zen eta hobekio antolatia zen. Eta aparkalekuan beherian ezarri ditugu bi langile, turismo bulegoko bi langile, bi gazte, erraiteko, ez, bena hor zapatak ez dira untsa horren egiteko, ez, sakura hola egin, eta ere informazioa emaiten zuten. Erraiten zuten, Olzartera jintzira, bena badira beste bi laldiak. Hori bezala edo Olzarteko zubia ikusten alda horako tokitik. Zoaz larrainerat eta ibilaldi bat bada bizikien teresgarria. Eta entxatu gira, piskat, erraiten nuen bezala, hedatziat jendia leku ezberdinetak. Eta hori zaila da guretzat. Hori dugu egin behar zen. Eta bestenez,
ezin da gehiago soportatu jendea. Behinan, tokiko jendea ere. Zen eta COVID-a okandu golarik, ondotik, primaderan hor, piskat dretsuak okandu ditugulaik ateratzeko, tokiko jendeak ziren gure mendietan. Tokiko, eta arrazoak baziren, me kristoen arrazoak baziren. Hala, onertzen? Hori da, behaz ez da beti erran behar turistak edo kanpoko heldu direnak, mena gu ere pratikatzen dugu mendia eta esparima dugu laborantzako izpitu hori edo kultura hori, zen eta kultura bat da, arere, laborantza kultura bat bada, esparima dira horiek olertzen eta horiek segitzen, be gaizki pasatuko da. Eta eskualdunen artean ere izan dira pixkat patazkak eta horiek ditugu emekimeki sarrazi behar burietan erraiteko behara kasu. Behaz, bilduma aipatu haintzin edo berriz galderak hartu haintzin, ikusten dugu, garraioak behar dira kudeatu, etxe bizitzak behor behar dugu ambizio handi batekin izan erranez lehenik, eskualdunak, etxe bizitzak eskualdunentzat lehenik, eta gero partekatzen dugu, baina posible balima da, eta hor ikusten dugu kostaldean gutiago izanen da, behar diko dira kendu horiek, Airbnb eta horiek behar ditugu kendu, behaz jende gutiago egonen da kostaldean, baina posible da barnekaldean. Barnekaldean antolatu, baina lugaldekin ikusi zen nahi duten nora hartio, zoma jende, soportatzen aldan eta abar, ara? Eta agera, behaz, formakuntza, hitzori, hainitz aldiz etortzen da, formakuntza, mena ez bakarrik turismoaren aktoreak, baina biztanleak nahi duten entzat, hasteko, izan dadin, eskualegiak gehiago ezagutzeko eta hobekio zaintzeko. Hara, hori da pixkat eta hor ikusten dugu egin ahala ara turismo lokala tokiko edo hurbileko turismoa. Hurbileko turismoa zendako zen eta urtean zehar egiten den turismoa da. Udan ez du balio sobera jende bada. Udan, baina primaderan, ara, lagazkenean, posibe da ere irrati gunean, urte osoan nahi dugu hedatu turismo hori, eta ere eskualegi osoan. Hori da gure asmoa, eta ikusiko, baina, hasteko lehen aldia da, iparaldean antolatiak girela denak bat horren egiteko. Hara, mire esker, entzuteagatik. Daniel, orai izan txalda da, galderik bain baduzue, galderik ez da gogoetan bat giteko, eta batako. Bai, Xabi? Bueno, mil esker, batzer bat zuentzutia, eta uno, ez ezkigu arrotziten, zukarrandakoan, betire interesgarri ere ikustea hau, eta entzutia hau, izan ere, aipatu duzu iparrorratzi gabe, ez? Zegoela pixka turismoaren kudarketa dola, eta gauza bera erraten hau ginen ere, hemen ere, turismo eskumenak egon diren, politiken aldetik, turismo eskumenak egon diren lekuetan, dela departamentua, dela udala bera, edo berela bertze erakunde batzuk, izan da batez ere promozioa, jendea ekartzia, izan da igual lerro nagusiena, ez, baina, bueno, hoi pixkanaka ikusten dugu ere, aldatzen nahi dela ere, turismoko eskumena duten leku desberdinetan, bai udaletik hasi eta baita departamentuan ere. Nola baita ere, promozio hoberena ordenazioa baita, ez, pixkat, herritarrei ere begiratu behar delako, da zuterran duzun bezala, neurri batzu daudelako. Horren, ari de, hemen, haidire egosten gauzak bastanen, ez, gero ja, diren gauzoiek gauzatzea denbora eramaten du, ez? Eta dedikazioa ere behar da, ez? Eta, bueno, gauza irulerro nahuse hor dagoen ziren, ez? Igual zen sartuko hortan, azkenan ez baita
nire sola saldua. Baina galdera pilo bat okaz ezkir burure, ez? Hor, aipatu duzu adibidez, Airbnb eta etxe bizitzaren historiakin dagoen arazo guzioi, beti ere, bueno, azkenan, alojamendu turistiko desberdinak daude, eragin desberdinakin, ez, Airbnb zidatu zenak, apartamentu turistikoak, kampiñak, hotelak, landetxeak, eta, bueno, arazo desberdinak, igual, kostan eta barnealdean. Ez dakit, zuek nola baitere, baitu zuen lekuak hola saturazioa pixkat definitu dituzuenak, zenolako arau, edo hau zuen, almena arauak aplikatzeko lepoietan, olako zerbait edo lagunatu duzuen. Ebe, horren egiteko, nahi bauzu, behar ginuen, hobekio jakin ze pasatzen den, ze pasatzen zen toki ezberdinetan. Eta hori, etzen, data hori, etzen. Ordean, lehenik hori behar ginuen jakin. Adibide konkretu bat, etxe bizitzak aipatzen baitira, edo harak kampiñak eta abar. Ebe, ez ginakien, somat etxe bizitza, bigarren etxe bizitzik bazen eskolerian, adibidez. Be horiek, landu dira, eta orain baekigu, berroi mila etxe bizitza, bigarren etxe bizitzak badira iparaldean. Hara, harri garria da, alere. Zen eta, behara, hiru ehun eta hamar mila jendeen artean, ikusten duzu ez, somat egiten duen. Behaz, eta hor, hobekio badakigu, eta ikerketa horiak etziren eginak. Etziren eginak. Eta ordean, behar da erran ere gizarte zibilak laguntzen du ere. Badira dinamikak, bizi, elkartea eta abar, presionia emaiten dute ere. Eta hori entresgarria da guretzat. Zen eta gu egiten aldugu, nahiz eta kostaldeko kontserbadore batzu izan auzapez, orain zergak, bigarren etxe bizitzako zergak eta emendatzen dituzte. Hala. Eta behaz, gu duguna da, oita lau herri horiek, Frantziak du kudeatu tantsioa den gune batzu, erren emaita, bon, hartzen dituzte data ezberdinak, ara datuak ezberdinak, izaiten ala bigarren etxe bizitzak eta bar. Eta hor bada zonalde bat, eta hor gu badugu aukera arauak, badugu eskumena arau batzu ezartzeko bereziki plataforma Airbnb eta horien alokatzeko sisteman. Eta gero egiten duguna da, ordean, bainan, hoita lau herrien artean, behar da, adostu gauza bat. Ara, eta hor dugu lan berezia. Beste gauza bat egiten dena da, bakatu diru laguntzak. Zonalde hortan ez dugu laguntzarik emaiten. Norbaitek balimadu proiektu turistiko bat, ez dugu laguntzen. Hatik, barnek aldean balima da, zonalde bat nun ez den biziki etxe bizitzirik turismoarentzat, ezin da errezibitu, hotela gutxi, eta bar, hor diru laguntzak emaiten ditugu. Hau da, tensio gune bat identifikatzeko badago formulazio bat ez, data batzu ematen dutena, eta tensio gunea bezala identifikatu alina dago, hor bai aplikatu daitezke arau multzoa. Hori da. Hori da. Eta arauak, ikusten duzun bezala, ezberdinak, biztan dena, guneak ikusiz. Hara, hartako da, ber politika, turismoaren politika, hara, mugatuko ditu, entxatuko da, gauzak arauak ezartzia etxe bizitza politikarekin, gauzak murgiltzeko, afean, hara, ekipitzeko, eta beste aldetik, laguntzen ditugu, bai tokiak egiteko, ara, eta bereziki, ni hasteko txikianiz horri, bereziki laborantza munduan. Egan ebita egitea, akizu, hemen bezala, hemen etxe hau adibide bat da, hainitz etxaldetan, iparaldean, etxeak handiak dira. Eta laguntzen dugu, gu, ehuneko hoita amarra maiten dugu, alere, apartamendu ikipi bat egiteko, nahi bauzu, eta hor errezibitzeko, turismoa errezibitzeko. Hara, eta hor egiten du, laborantzari emaiten zaio, hara, oksigeno piskat, eta ere ni pentsatzen dut, laborantzako mundutik bainiz, ere, segur,
Baina nik pentsatzen dut, denak zerbait ekartzen dute. Eta kanpoko begia emaiten du balorea, balioa emaiten zako laborariari, zen eta laborariak ez du beti ikusten. Egiten duena eta zer ze ofizio handi bat den. Ara, somitaldiz gue alerdian hasteko ez dute denek eta bestek egiten dutela hemena. Zure tokia, bikaina da. Egiten duzuna, bikaina da, edo ara, erosten dutelaik mozkinak eta ekoizpenak, bada hageman positibo bat. Eta ni pentsatzen dut, laborantzako errespetua idazteko, jakintxun puskatuk aiteko, gauzak ikasteko, laborantza munduan badira jitak eta ara, apartamenduak, interesgarria litekela. Gu hortan gira, zen eta garaian izan dira, eginak izan dira, rezidanz delako horiek, erren nahi behitu, adibidez, etxe animalia eta beroi apartamendu kostaldean eginak izan dira horakoak. Hainik eraiten du, hori barnek aldean, hori iten barin badugu, pentsatzeko dugu, ehotiak zirezte, ez da posible, horako gauza pentsatzea. Hodean ikusten da, orain, leheno egin diren gauzak, orain, ezin dira horako gauzak egin. Hara, bai, entzatzen gira gu hotelak sustengatzea, orain direnak, eta gero, hagemana zuzena, biztanlekin izaitia, biztandena nahi duten, biztanleen proiektuak sustengatuz. Hara. Hori. Badabarnek aldean, herrien bat, Senpere edo Ainoa, ikusten dena ja dagola, jendez gainezka, bai kanpin, ja ez duela gehiago behar, horri mugak nola patu, daturen bat baduzue, konparatzen da zenbat, hoe eskaintzen dire kanpokoei, datu horiek bai. Martxatuz behar. Bai. Eta hori beharrezkoa zen. Zen eta hori lan handi bat ere mana izan da, eta hori ez baginu, eskualegia mailan antolaketa hori, herri elkargo egitura hori, ez ginuen sekuran jakinen, baina orain badakigu. Orain badakigu. Eta hortan dugu erraiten ahal, oita lau herri horiak aipatzen ditut. Baina Sara kanpo da, Ezpeleta kanpo da, Donibane Garazi kanpo da. Eta arau berriak behar ditugu lekian ezari ondoko urtean, entzatzen gira ikustean nola gune horietan ez gehiago laguntzia. Ezpeletan ezpeleta bilakatu da ehokeria. Ezin da, eta hor ezin dugu gu dirua eman hor gauzak gauzak garatzeko. Ezin da, hor behar da eran, no, stop, ziek, oztopo bat behar da eman. Stop laguntzei, baino, stop laguntzei, duzu lagunduko, bertze, baino, laguntzari gabe, norbaiten nahi badu zerbait gehiago egin hor libre da edo... Boi, orain urbanismoari buruz, eraikitzeko gauzak, etxe bizitzak eraikitzeko, bai, balimadu etxe bat eta antolatzia hori posibilitatea izanen da, hori, bai. Baina, eta hortan dugu, gakoa zen eta diru laguntzik gabe gune horietan balio du. Hala, gure ene erri ikipian ez bali bada diru laguntzarik, bon, ekonomikoki, baina ez peletan, eta hor hus gune batzu badira, gu ez dugu eskua horren tipitzeko. Baina herrikotxea gero eta gehiago berak ere ikusten du, bere arazoak ikusten ditu. Beraz, eraikitzeko dokumentuetan eta bere poderea badu. Egia da hori zaila dela. Baina, jadanik ez laguntzia. Eta horrein arte lagundiak ziren. Ez guk, baina departamentuak eta laguntzen zuen. Eta, bon, jadanik, eta horiek, zonalde horiek berdira utzi bakean. Bai, egia da ez dugula denak udeatzen, bai. Ez aipatu duzunei buruz, aipatu duzu, hirigune elkargotik zenbat gauza egiten diren. Parkinak adibidez,
edo langileak kontratatu, horiek nola jartzen dituzuen lan eta hemen, turismo bulegoak ere bai hirigune elkargotik antolatzen direla, eta orduen hor, aipatzen duzunan arabera badago, turismo antolatzeko eskala bat, ez dena udaletxearena. Bai. Eta hori nola finantziatzen da, zeren Frantzian barna, Frantziako estan bideiatzerakoan, normalki usatua gara, ustera egonaldi tasa, Lax de Zesur delakoa, eta hori jarri zelaik, ez da iniztik jarri den, hori jarri zelaik zer nolako ez da bedak jarri zen tokitan, eta geroztik, bueno, sektoreko jendek eta hori nolak usten duten. Hordian, tatsa hori, egonaldi tatsa hori, lehenik behar da untxa esplikatu, eta hori da harri-harria, esplikatu hori turistak duela pakatzen. Zain eta zomitzu, erraiten zuten, ez da emendatu behar, ez da emendatu behar, bai, emendatu behar da, emendatu dugu. Emendatu dugu, hori aurten, emendatu dugu. Zain eta tatsa hori joaiten da turismoaren politika dirustatzeko, osoki. Zain eta zomitaldiz gertatzen zena zen, herri batzu hartzen zuen tatsa hori, erdia txikitzen eta beste erdia turismoaren politikaren zat. Hor, dena itzulia da. Behaz tatsa emendatu dugu, zen eta erganez, ez da tatsa ez du ez ekarrazten edo ekarrazten jendia. Da, eta hor ere, argudio gisa, baginuen, goztua bada, jendea etortzen delarik, berdira ondarkinak gehiago bildu, tratatu eta bar, eta egiten ginuen, tatsa behar da gehiago. Eta gune batzutan, Frantzian gune batzutan hori emendatu dute, eta nahi bali manduzu tipitu turismoaren kopurua, hor bada aukera bat, arere horrik iran zerbait egitea. Eta erran ez dudana da strategian, zen eta egonaldi tatsa hori egoiten da turismoaren politikan, eta nik aldin dut espertak erran dut, bazira espertak gure itzulean ara, eta nik aldin dut proposamenak ara puskat izan dizten, ea posible denez Frantzian juridikoki, adibidez tatsa bat ezari, adibidez paisaia tatsa bat adibidez, zen eta errandutan bezala, kostaldean dira, gehienik ara kokatzen jendea. Eta ea posible denez, hortik dirua bildu, eta beste politika bati eman. Hene asmoa litaike, baina hori adibidez erran, hartzen dugu diru hori, eta mendian edo mendia erabiltzen duten laborariak laguntzeko adibidez. Hori posible litaike. Ara, eta hor, ikerketak egiten ditugu, ikusteko, ea posible denez, puskat, hartu politika batetaik, ara, turismotik dirustatzeko, eta egiteko, puskat, argi izan dadin jendentzat, me etortzen zirezte eskolegirat, eskolegia pulita da, edera da, mendiak edera dira, benen ederak dira, laborantza mundua bizia delakotz. Eta horren sustengatzeko, ea posible denez horren egitea. Kompensazio gisa ere zerbait egitea. Bon, hori ez dakit posible izanen denez, mena hor ere bada bide bat zendako ez haintzinatzeko. Eta, aipatu duzu aparkalekoak eta horre, bueno, horretzarteko arazoa eta horretzetoki batzuk. Neurri horiek hartu bide, ja egoera arront larria zenean. Horrek bali izan du bertzen onbait egoera hainbertze larritu baino lehen neurri berdin egiteko? Bai, hori liteike hobena. Erran ezakeni, holtzarten ea, bai, muga gainditia zen eta hor behar zen egin, eta jendea aspertua zen, bai guran ez da hola. Bai guran da aspertua izan haintzin. Bai guran erran ezake, adibide polita dela zen eta hor kudeatzen da, haintzinetik kudeatzen da. Eta egia da, gune hortan, zendako egiten den, erri elkarkoak laguntzen du, baina zen eta laborariak antolatuak dira.
badira elkarteak mendiko lurren kudeatzeko elkarte bat. Ordean gehiago antolatua da eta horrek erresten ditu harremanak. Zain eta bauzu ardura dun bat eta berarekin ikusten duzu. Eta hori importanta da, zain eta mendi zabal batean, balimadira hoita hamar, ara jabe, ez balimadira elgar haitzen eta balimadira arazoak, ez zaila da hekilan zerbait lekian ezartzea. Eta baiguran hori interesgarria da, badira elkarteak, ara, horren kudeatzeko. Eta hor ikusten da, kudeatia delarik, arduradunak badira, eta hartzen da, behaz lurrak eta laborantza kudeatzen dituen arduraduna, gehi turismoaz orain arte arduratzen zena, gehi gu huai orain eskolegian mailan kudeatzen duguna, eta hor, laspost, elgarrekin, hor, eganezake fiteago da, erresago da, erraiteko, hori behar da, eta aparka leku horrentzat, hori gertatu da zen, eta behar ziren berriz gauzak antolatu, eta hor, pausatu dugu, hor behar duzue jakin, somat, zen nahi duzuen. Hala, eta hor entresgarria da. Hor entresgarria da, zinez, erraitea ez, hortan kokatzen gira, eta bai, aspertuak izan haintzin uste dut ari girela lanian hor. Eta alde erantziz, badagune bat, Ostibarren adibidez, Garazi eta Dona Palmen artean, Ostibarren, bada gune bat, kristoin interesgarria dena, beltsu mendi bat, eta abar. Eta hor ez da, turismoaren ohidurik. Eta hor lehen gauza, eta ni horgo baleako aniz. Eta hor egiten dut, hor behar da ikusi, ea nahi dutenez zerbait egin ala ez. Eta laborariak espalin badute nahi, ez da eginen, eta kito. Adibide konkretu bat hor, beltsu toki hortan, bada parapant egiteko gune bat da, nun haiziak biziki interesgarria dira, zen eta ez da haizik, eta hor biziki gora igaiten da, hortik biziki gora igaiten da, eta erraiten da, nik ez dakit, ez dut praktikatzen, erraiten da Europako spezialistak, Europako parapant egileek ezagutzen dute gune hori. Eta orain arte, debekatia da hor, etortzea eta abar. Hor behar da ikusi, nahi dutenez, edo ez. Eta ikusiz, ardi tropak badira, ardi tropekin posibilitate bat badenez. Mugatzen denez, adibidez erraiten alduzu, hogei leku bakarrik badira, takitio, edo hamar. Baina hamar horiek behar bat kudeatzen aldira urtean zehar. Eta ikusten duzu, antolatzen duzu, aintzinetik. Hori, hor hasten gira puskat gogo eta hori ukaitea, ni pentsatzen dut denboa emanen duela. Baina, ikusteaz, eta hamar horiek balima dira, herri batean, izaiten alda, gune bat, zen eta bat ditugu, txe kolegio bat hutsa dena zerratia izan baita, eta bat dira, etxeak araberritzekotan. Eta hor, herri batean izaiten alda, gune bat, nun zartzen den egitura bat, hor loiteko, edo ikusten duzu. Pentsatzen dut, jendek ilan, gune berezi batzutan, arbaiako eta oianen onduan da, arbaia horberian da, da gune xoragarri bat. Nik emaiten bali bat ditut, bakarrik lagunak ere emanen ditut toki horietat. Ez du, hori ez da WhatsAppen zari behar edo web gune batean, horiek dira altxorak. Baina posible da, behar ba, egitea, eta zinez mugatzea. Eta hori, badira, hainitz toki hola kudeatzen aldirenak, baina haintzinetik, egia da, haintzinetik solasak ere maitea, eta demoa emaiten du, baina ez da beste atera biderik, bestenez ez da posible izanen. Baztanen, adibidez, hartzen dut, bidarraiko herria. Badu kristoen errakasta, bidarrai biziki edera da. Errekan orain, ohartu dira, arrainzan ari direnak,
insektuak begiratzen dituztenak, ohartia dira, alta ur hori biziki garbia da, zen eta ez da industriak ez da jauze ondoan. Ebe ari da, emeki-meki, pentsatzen dute, insektu horiek begiratuz, uraren kalitatea ari da behetitzen. Eta pentsatzen dute, bakizu, kremak ezartzen direnak iduziain eta iduzkiaz eta babesteko, ebe horrek duela egiten. Hordean, ari dira ikerketa piskat emaiten, eta hor, adibide konkretu bat, hanbeste da jende, Frantziako katea bat, lehen katea, TF1, leheno, hek, deitzen zutelaik, erraiten balima zuten nahi dugu erreportaia bat egin zure herrien gain, denak, etorri, kristoen arrera izan entzen. Hor, deitu du, errikotxean, errikotxea edu, errandu, paisean egoiten ziste, eta ez dugu ezer ikusi nahi telebistan, eta kitio. Eta harrituak ziren, paisean pentsatzen duzu. Ordean, hara, erraiteko badira gune batzu nun, marra gorria gainitzen aiden. Eko txuzulen mapa turistikoa. Ez, mapa turistikoan, eta bueno, mapa turistikoan, proposatzen da, bueno, nora joan, eta nola joan, non gastatu, ez, eta, bueno, eta kode batzuk, ere bai, batzu duzu kodigo batzuk lehola jelkoetara joateko. Baina, bueno, hori dena mugitzeko edo turismoaren etorrera mugitzeko ez da bakarrik eragile publikoa ez dute bakarrik haiek parte hartzen, hor badire ere eragile pribatuak ere bai, ez? Eta ez dakit baduzen olako fororen bat edola, azkenean, hau ulertu eta edatzeko, edatzea, pues, errezteko edola, ez dakit fororik edola baduzen, edo ez dakit bidea agentziek hor daude, edo direla bertze turismo bulego batzuk igual ez elkarrotik kanpo direnak, edo ordean bostak aipatu dituztan bost herri horiek endaiak, hanbo eta bar, hek baute beren mapa eta hori ez dute biziki baliatzen. Hala, baina horiek salbu, gune ezberdinetan bada mapa hori. Handiz ikusten da, Miarritzek orain egiten du nahi duela erabili ere, ordean emeki-meki idazten dugu, hori hedatzeko hedatia izan dadin, zen eta jendia horat hunat etortzen zena, etzuen bat ere ezagutzen barnekalde hau. Eta behaz, foroak eran nahi duzu, ea nola hedatzen dugun informazioa? Nola hedatzen duzen informazioa, nola pentsatzen dituzuen gauzauek, ja parte hartzen duten ezakit, igual alojamenduetako jendeak, laborari erran duzu bai ez. Ordean, baditugu harremanak zen eta hori misio bat da, hori harremanetan izaitia profesionalak, eta bada turismo bulegoan bada partaidetza bat, posible dena egitea, eta partaidetza dutenek, patzen dute, eta badituzte zerbitzuak, adibidez webgune baten egiteko laguntza, eta bar. Eta hek baute ere mapa hori. Baina egia da, orain gure gogoeta da, eta denen gogoeta da, ez dela aski turismo bulegoetan egaitea. Zain eta badakigu ehuneko hamarrek dutela bakarrik turismo dira joiten turismo bulegoat. Hala, hemen ere pentsatzen dut, ez dakit? Guti, denak internetez eta egiten da. Hordean, gu ari gira, zaila da hori zen eta badira urten eta urten ohidurak, eta gu egiten dugu langileak, baina ni emeki egiten dut zen eta baute usaia hola egitea, da, behar da bulegotik kanpora joan. Behar da beste gune batera joan, adibidez Oltzarte aipatu dut hoastean, behar Oltzarten, informazioa egiten alda, ez bulegoan izan ez, baina toki batzutan izan ez. Eta hori ez dugu aski egiten, hori hasten gira hor, baina
Zen eta ni ikusten dut beste gune batzutan, adibidez Nant herri batean, kultura mailan biziki lan egiten duena, herria da. Bada hirian zehar bide bat, bide bat segitia dena, tinduz egina da marra bat, marratxo bat, eta zeharkatzen duzu herri osoa, bombre. Eta badira eskulturak, bon, biziki ederrak eta bar, ebe eskulturain onduan, horretzen iz, zu hor zira, zer da, nola egin dute hori beti hor da, la, obra epe laburreko obra bat da, la, nola da. Eta ebe, onduan bazen norbait, ara, bazuen jauntzia, bazuen, ebe, bai zena iduzu jakin, tatata, hor bedian zen, informazioa emaiten du. Eta gero, harremanetan jartzen zira, eta erraiten dauzu, bauzu hori egiteko ere, bakizu hori, ara, eta hor ikusten da, turismo bulego batean, enintzan sartu. Baina hor, harremanetan sartu nahiz, ara, norbaitekin. Eta hor, zen eta turismo bulegoan, badira, hirutanoi langile, badira. Ara, hirutanoi langile, bost erri horiek ezkundatuz, eh? Bon, hor, erra nahi du, denak elgarrekin, posibilitateak badirela. Baina, ateratu behar da bulegotik. Bulegoan gero eta gehiago gure iparaldean hasteko, gero eta gehiago telefonan errantzuten dute, gehiago back office deitzen dutena egiten dute, eta gero eta gutxiago jendeak aintzinean, etortzen dira. Hala, gu hasteko hori dugu. Hemen ez dakit? Gero, pasatu zaitzen, oda, toki batzu garbi dago, ez? Zaron, saturatuta daude, eta arazo haun izaude. Eta gero, barneko aldera, ba, turismoik ez den toki horietara jendia desplazatu nahian, eta rekursoak hor sortu nahian, beste toki batzutan, horko bereko jendien retxazoa, hau da erran, doazile harat, eta guri bankean dutzi. Zekit beldurrez edo zeren gatik. Erran egot, ba, beste herri tipi bateko norbet gaten zaten ganarat, ba, proposatzen ez, han, ba, rekurso berriak jartzea, hola jendia denean edatzeko edo, eta horko laborariak adibidez, edo berdintzait herritarrak, ez, egunero bizi direnak, eta hortaik zuzenean turismoarekin deus ikusteko itemotenan, aipatzea, ez, ba, doazile toki horietara horiek berdin ja sakrifikatuta daude, eta guk ez ditugu nahi. Edo, olako, bai. Zeni batzutan hemen bastanen, olako... Abai? Nik bai, horrengo nuke bai. Gena behitu, gune batzuek, pentsatzen aldute, bai, igortzen daukute jendea, ez behitute nahi, han izan dizten, hori da? Alderantziz behar da, edo nik ez dut nahi, nire herrie bihurtzia ura bezala. Ah, bai. Orduen, ure ja ondatuta dago. Beldurra. Ah, bai, bai, biztan dena. Eta baditugu adibideak. Baditugu adibideak. Hartako nuen erreiten, behar dela ongi ikusi tokiarekin, ze nahi duen. Eta ez balimadu nahi, gune batek erreiten balimadu, behar ez du nahi, ebe utzi bakean, eta behar ba erran, behar ez du balio joitea edo... horrek pentsazten data, behar da jakin, pentsazten dut hemen bezala, gune horietan Siberuan adibidez, nun badiren zailtasunak ekonomikoak, hara, nun badiren zailtasunak ekonomikoak galditen dute turismoa. Galditen dute turismoa, eta hori ez dut erran oastean, mena strategia egin hain zin, zen eta baziren mugimenduak, turismoaren kontra, aurka, eta egin erriteko, ni hain nintzen, strategia egitea, mena eskolerriak ez balimadu gehiago nahi turismoa. Zertarako egin strategia. Hara, bekizu, ene buruan, eta partekatu dut, pixkat, onduan, eta abar, eta asmatu dugu, bakizu ze egitea, sondaja bat egitea. Hora egiten da? Sondaja egin dugu. Egin dugu, patu dugu, patu dugu, 16.000 € eman dugu. Sondaja egiteko, kua. Eta Frantziako, ara, hori, ahunt,
Ara, berezia zen, BV-ak egin du, argunt ezagutua da, eta galderak pausatu ditugu. Eta ni ikusten du, ehuneko hama hiruek dute, eskoregian, eparaldean, eraiten, turismoa alde txarragoak, alde onak baino gehiago ekartzen dute. Ara. Eta beste guziek, erraiten dute, bon, hainitzek erraiten dute turismoa be ekartzen du alde honak baditu eta biztan dena baditu bere aldeak mainan horiek kudeatu behar ditu, ara? Eta euneko oita bostek erraiten zuten, lasai, biziki abantaiak gehiago ekartzen ditu. Behaz, ni mementoatez pentsatzen nuen, mena behar da argi izan hori buruz, ea turismoa nahi dugunez, ala ez, iparaldeak nahi duenez hartzen duen edo harrera egiten duen toki bat izaiten altzen. Eta sondaja hori egina da iparalde osoan eta kopuruen arabera. Gena baita, alere, gehiago errantzun izan da kostaldean, ara, biztan dena. Eta gero, ikerketa segitzen barima da bekiago edo xehetasunetan, guneka baditugu. Eta guneka, Siberuan adibidez, erraiten dute, ehuneko latanoita hama bostek, erraiten dute, me, turismoa, me, alde onak ekartzen ditu. Ara, arrunt guti dira kontra jartzen direnak. Ikusten zu, bon, hori... Eta hori importanta zen puskat kokatzeko. Ja, baina ez du kentzen, herri batek edo balea batek ez balima du nahi garatu, ebe utzi bakean, hori ez da posible gehiago. Eta uste du, memento atez, erran behar dela, argiki, be, ara, orain, aski, ez dugu gehiago jasaiten al. Hori, nola erabakitzen da? Bai. Aldeketa bat, mozketa bat, orain arte izan duzuen orain? Orain arte ez da sekulan egina izan. Ara? Eta orain arte, egin dauzut garbiki, orain arte ez gira, afen, hasi gira, iten, COVID-a gero etorri da, be, adibidez Siberuan, ebe, ara, mendi tokia edo ara, mauleko tokia eta ez da berdin. Ordean, behar dugu egin, hori da asmoa, egitea bilkurak, tokiko bilkurak. Eta emeki-emeki, puskanaka ezartzia hori maien genen. Eta ez gomitatzia bakarrik lehenu, gomitatzen ziren bakarrik aktore turistikoak. Bistan dena, politika, turismoaren politika iten balima dira bakarrik aktore turistikoek ilan, zer izanen da bilana, gero eta gehiago. Ara, eta orain, ara, eta razoin duzu, behar dugu hori lekian ezari, ez dugu ez gira ono ez dira denak eginak, urrun gira ono. Baina hori da, uste dut. Izan dizten, elaborariak etor dizten, autetxi batzu, hara, aktore turistikoak ere, baina bareako, hara, biztan eguziak ukandezatela aukera erraiteko, ni turismoa hori ikusten dut, ni sortaz bizi eta baina, naiz eta ez nizan hortaik bizi, ikusten ditut, eguneroko bizian badu ondorioa. Ara. Eta ordean, ara, ez gira hortan, mena zendako ez, pentsa, egun batez, baleaka, ara, kudeatzia eta erreitia, bo mehor nola, zer egin behar den, nik uste dut. Bestenez, sobera, orain arte, etzen kudeatia. Orain kudeatia da, baina ikuspegi orokor batean, eta ez gira ono sartiak, eta ondoko etapa, lortzen bali madugu, ondoko urratxa, litaike, jenden ganat, jendiak antolatu, eta ben artian ere antoladizten. Ben artian, bada, beti norbait, eta ikustea, ara, zer dion toki horrek. Zen eta zomeitzuk erraiten dute, turismoaren aktoren artian ere ez dutela harremanik. Ondoan dira, 10 kilometretan edo 5 kilometretan bada eskultura egiten dituenak eta ez du ezagutzen besteak ez dakit marrazkiak egiten dituenak. Ara, ez dira ono bilkuretan hori eta egia da hori.
Bakotxa egiten du bere saila, bakotxa bere webgunea, bakotxa bere esarea. Eta jendea, hori egiten ginuen, jendea etortzen delarik gune baterat. Ni etortzen bari bani gune baterat, nahi dugu harreman guzi horiek ikusi. Hara, eta sentzu gehiago badu, batek egiten bari madu, ikusten bari mauzu laborari bat, behinan eta beste bati lotura egiten bari madu, hara, badu sentzu gehiago, biztan lehen lekia behar du turismoan, biztan lehen behar dute gai hortan, behar dute gai hortan sartu, eta behar dute beren iritzia eman. Eta hori da, uste dut, importanta. Eta ez bakarrik aktore turistikoak. Ez da zomet aldiz, erraiten dut, ni, bon, provokazio gisa, orain arte turismoaren estrategiak edo ara, ipar horatzak eman direnak, izan dira bakarrik aktore turistikoentzat. Eta horiek ez dira gehiengoak. Ara, eta horrean orain ezin da horrein. Razoin duzu ez gira hortan, ez dugu no, bozkatzen eta bar, mena, bon. Zendako ez, egun batez. Bueno, beratzea la ordu mutxi dire, seguraski gauzta gehiago izin dire solasteko, baina itzordunen nahi atzen gaia abortzia, baiz ere eta unis arbide bat ematea. Eta arbide bateko naski ba, gauza desente ipatu dituen. Berbiztako dena, Ipar Euskal Herriko eskala geografikoaz mintzatu gara, baztan bertze eskala geografikoa da. Orduen, badire baliagarri diren gauzak, eta badire gurega egokitu edo itzuli garreko gauzak, eta behar bada gurean desberdin diren gauzak ere bai. Asmenetan erran bezala, ba, guzi hortako Daniel Otzamendi izan dugu gure artean, Ipar Euskal Herria behiretun egin nuen, Iruñari buruz eta bertze toketa behiretzen dugu, ala delakoz gure antolamendua, baina Ipar Euskal Herria urbilan dugu, herri bat gara, eta gertatzen diren gauza haunitz, iduritxuko egitura sozial-ekonomikoa ditugueleko guretako intezgarri dire. Asmeta ez duterran, baina berak errandu bere buruaren aurkezpenean EHB-ko kidea da, eta horrengatik konbidatu dugu. Ipar Euskal Herriko ezkerreko abertzalek guztiuntan pentsatzen dutena jakin egin dolakoz, ba, guntan ibilbide luzea eta bizipen luzeare dutelakoz. Eta mendik egin zineak, ba, ez taidan segitu beharko da, ba, Baztango udaletxeak txosten bat inberri du, azterketa bat, Baztango ostatu turistiko eguruzkoa, eta hor dato parrasta bat ematen da, eta helduen urtean normaki ba, horren gaineko eztabaida antolatu bat eman beharko zen, eta ikusiko balitz, ba, arauketa bat ere bai, ba, herritarrek uste duten gauzen inguruan, eta herritarrek uste duten neurriaren araberakoa. Eta ondoko horiek, ba, izin dire bertze formatu batean, eta bertze gisa batean antolatuak. Horiek erranik, ba, Daniel Otzamendi, esker mila honean otortzen batik, eta azu diren hori ere, Ba, hemen nagoetagatik. Mieske.